Haur eta nerabeek aisialdi jarduerak euskaraz egiteak hizkuntza modu positiboan bultzatzen laguntzen du. Gure elkarteak euskaraz funtzionatzea nahi dugu. Doakotasunerako bidean jarraitu behar dugu, dirua euskara ikasteko oztopo ez izateko. 5 urteko alaba daukat, eta berarekin hitz egin nahi du euskaraz. Lehen ulertu arren, hobetu nahi dut. Horregatik Mintzerpeko euskaltegira etortzen naiz. Eta uste dut lortzen ari naizela. Euskaltegitik kanpo ere euskara erabiltzeko espazioak behar ditugu. Gurasook, naiz eta euskaraz jakin, gure seme-alabek euskara gozamenarekin lotzeko ahalegina egin behar dugu. Pasaiako euskararen plan estrategikoan ikastetxeek daukagun erronkarik handiena ahozkotasuna lantzea da, ikasleek euskara eroso erabil dezaten. Pasaiako eragileekin elkarlanean aritzea, haurrentzako jarduerak eta ekintzak erakargarriak euskaraz proposatzeko. Gustatuko litzaiguke hezkuntzak euskaren alde eta euskal eragileek egiten ari diren lanari jarraipena ematea. Beharrezkoa ikusten dugu enpresa mailan euskara sustatzea, garatzea eta gure arteko komunikazio guztiak euskararen alde egitea. Portuaren inguruan gauden eragileok lan mundua euskalduntzeko elkarlanean aritzea garrantzitsua dela uste dugu. Euskararen erabilpena handiagoa izan dadin oso garrantzitsua da. Merkatari eta ostalariek bezeroei lehen hitza beti euskaraz egitea. Euskararekin konpromezua izateak Pasaiako establezimentutako kalitatea hobetzen du. Gazteon zaletasunei euskaraz bide emateko Pasaiako eragileen arteko elkarlana beharrezkoa da. Gazte izatea eta euskara erabiltzea bat izatea nahi dugu gure identitatea sendotzeko. Pasaian, euskara indartzeko bidean, udalak eredu izan behar du, eta nola ez, ordezkari politikook ere. Udalak euskarazko zerbitzua bermatu behar die herritarrei, eta euskaraz lan egitea sustatu egin behar du. Euskara indartzeko egitasmo iraunkorrak behar ditugu, eta horretarako pasaitarrak batu behar gara. Herritarrak euskararen alde aktibatzeko beharrezkoa da korrika edo euskaraldia bezalako ekimenak antolatzea.